Moduan, urte honetako irailaren batean Eusko Jaularitzak eremu turistikoak ezarri zituen, hain zuzen ere, bost eremu turistiko, Abando, Indautxu, Garellano, Aldezarra eta Deusto. Bueno, orduan Eusko Jaularitzak planteatzen zuen legea bete behar zutela, baina guk pentsatzen duguna da Eusko Jaularitzak azken finean egin duena dela Rajoyren dekretua onartu eta berea egin. Azkenean legeak ez zuen esaten bost eremu turistiko ezarri behar zirenik, bakarra ezartzearekin nahikoa zen eta eremu bakar horretan bi edo hiru kale izendatzearekin nahikoa zen dekretu edo lege hori betetzeko, ez? Bueno, guretzako eta ostalari eta dendari askok esan duten moduan, kaltegarria da komertzio txikiarentzat, dekretu honek soilik merkatalgune handiei egiten die favore, eta horregaitik guk eztabaida udalbatzara eramango dugu eta planteatuko duguna izango da, ba, bost eremu turistiko hauek izendatu zituen ebazpena bertan bera geratzea. Gero, Eusko Jaularitzak epaitegi konstituzionalera joatea Rajoyren 20/2012 dekretu legeari errekurtsoa jartzeko, baina dekretu osoa errekurritu dezala. Guk dakigunaren arabera, momentu honetan errekurritu duen bakarra kompetentzien gaia izan da, eta eremu turistikoen puntu hori ez du zalantzan jarri aurkeztutako errekurso horretan, ez? Orduan, dekretua bere osotasunean errekurritzea planteatzen dugu. Eta bestalde batetik, merkatari eta kontsumitzaileekin erkartu dadila arloaren zein hiritarren beharretara egokitutako ordutegi komertzialen inguruko arautzea egiteko. Ez da gai apala, garrantzitsua da Bilboko dendarientzat eta eztabaida udalbatzara eramango dugu.